Agentzia kontu zikinen batagoela uste du, baina hau esileko kontua da. Bai, Torelli eta Bibaldiren taldeek bat egingo dute. Kakazarra, nondik dakizu hori? Ez dut egun oso amai baten atzean ematen donusak jaten. Donus horiek gobernuarenak dira, ez da hain erraza. Washingtonera ditu behar du. Perfekziorako bidea! Etortzea erabaki duzu, Uzkar lehergailu bat da. Torelliren banda guztia jo eta txikituko dute. Horretarako behar zuten Leo, ez da ideia makala, guazen zerbitzuko sarreratik, tira! Norentzat ari zara, Jon? Zer esan nahi duzu? Biok dakigu hemen ez dagoela beste sarrerarik. Barkatu, Jack. Enuen horrelakorik nahi. Ez fidatzeko esan zidan danik. Mozart hil zenuela dio. Mozer? Zart. Ezin bagogoan izan bizitzan hil ditudan denak. Badakizu nola sartu Carnegie Hallera? Hankak aurretik dituzula hori eskatzen ez baduzu. Ez dut uste txiki. Ez horixe. Hop! Mil eskeratz markengatik. Jakas Leiter hilko duzu. Tori, lotutu beria horretara. Begira, Jack, trafikante hauek gobernuak berak baino diru gehiago dute. Eta tratu bat egin duzu Bibaldi Siziliar nazkagarri horrekin. Bai jauna. Ara, Bibaldik hitzarmena sinatu zuen Torellirekin, baina amarru hutsa da. Eta Bibaldik bakian ustearen truke, honen besteko bat eskaini dit. Aberats izango naiz, Jack. Eta zu... Geldi! Gehiegi hitz egiten nuela esan zenidan, akabo hitzak.